Bosgarren atala. Ezin daiteke inor torturatu. Ez da inori zigor edo tratu txarrik ankerri eta lotxarazlerik eman ere. Torturatzea pertsona bati min ematea da. Pertsona bati duintasuna gutxiestea edo gutxiesten saiatzea ere torturatzea da. Tratu anker, iraingarri edo humiliagarrien artean daude, gorputza zigortzea, min emateko gailuak erabiltzea, galdeketak bortxapean egitea, presoekin esperimentu biomedikoak egitea, atxilotuari drogak ematea eta presoak zigorgeletan isolatzea. Guzti-guztiak tortura ekintzak dira. Manuel Fajardoren ahoa neurri eleberriko pertsonaietako batek honako hau dio. Hitzek balek baino indarra handiagoa daukate. Horregatik, ahaltsuek arriskutsutzat dauzkate. Izan ere, hitzek pertsonek baino gehiago irauten dute. Torturak ez dauka muga geografikorik. Ezin zaio ideologia politiko bati atxiki, ez da sistema ekonomiko bati ere. Amnistia Internazional erakundeak eta Juriste Nazioarteko Komisioak tortura kasu ugari egiaztatu dute, eta egiaztatzen ari dira mundu osoan. Gaur egun, tortura ez da hutsegite bat edo gertakari isolatu bat. Gobernarien erabakien edo onespenen ondorioa baizik. Ez dutelako martxan jartzen, tortura desagertaraziko duten lanabez juridiko eta teknikoa proposik. Izan ere, torturak ez dauka justifikazio moralik ez juridikorik. Antzi gabe, biktimak eta borreroak jasaten duten degradazio moral eta psikikoa.